Iepa lagunok, zer modu zaudete ongi etorri Lasto Txapren kanalera, eta gure Kongo itsasontzi maitearekin borroka egitera joango gara, J Fuego. Eta, bueno, ordu batzuk lehenago ikasituen zenbait truko edo, nolabait esateko erabiliko ditut. Eraginkorra izango da, bai, ez dakit. Bueno, bentsat ez dago hegazkin ontzirik, hori oso ona da guretzat. Hegazkin ontzi batekin komeriak izaten ditugu partida aurrera egiteko, baina hori ere nabaria da sosketan tokatzen den taldearen arabera, baina birekin ja da eskutik joatekoa. Baina, bueno, hori ere saldituzte bi flankoetatik, eta orduan ni ez egin, torpak batoz bi aldeetatik, imposible. Baina, bueno. ARP, eta hori zer da? Zagatik nezin dit izan adibidez itxasontzi hori. Bueno, Vale, galdetu behar nuelo de GA. ¡Aurrera, demonio! Bai, orrantza. Bai, orrantza joango gara, bai. Zalenik uste dut girisima, orain GA, gero falta 6 de este partida batean jartxe Aruna, eta ja flipante esango litzateke partida berean, GA, Kirishima, EA, ez itxaron. Kongo, Kirishima, EA, eta beste itxasontza noa egiten zen. Bueno, berdin da. Gogoratzen dudanean, abisatuko zaituz, esango dut eta listo. Osa, erasorik gabe. Amaika segundo. Horra! Hala. Ondo atera da. Ui, gutxigatik ez diogu eman. Aberdia, Haruna, EA, Kirishima eta Kongo. Hori da. Partide batean, agertzen badea batean, itxasontzi hori izango zen flipanteak. Lau arrebak batera. Vale. Zure gana. Hala, tiro. Eta bediko dugu gure gazkina bila. Gazkina behaliko dugu bila. Bila eta orain zehatuko garango itxasontzi hori zuntzitzen. Animo mutilok. Joe. Torpedoen kriston bukakea. Libratuko te da? Ez dakit. A ver. Joder, ez da intxarto joan. Vale, vuelta eman bardugu. Arroken kontra jotzea ez da batera gauza ona. Bueno, ez dago gaizki. Bi cruiser eta destruktore bat zuntzituak. Hor dago zehozer. Dago beste itxasontzi bat.
Ea, zu noiz ateratzen zaren. Pizkanaka, bizkanaka, hor zaude, hemen! Helduko da! Eta heltzen da, tiro bikaina! Bueno, Juan Bergaren hemendik. Ja, karo, edu Juan Bergaren hemendik. Ba, beste laitxasontziak gutelako guri bukakea. Eta hori, ez da gogoko dugun zehozer. Beraz, hemendik alde. Egin eta listo. Gutarrak taldeak esatuen moduan. Hala. Min asko ez digut zuekin. Tanto cañón, ese animo cañoiak ba... Animo, galduko dugu. A ver... Ah, galdu dugu. Ai... Batzutan oso galdoak dira kainoika dauek. Bale, gu ere itxasontxa galdu ditugu. Oso ondasi gara, baina bueno, hemen... Gauzak edozin momentutan aldatzeko aukerak daude. Punteria hona baduzu, min asko egiten duzu. Sortik ere ez baduzu, ba... txikito egiten zaituzte. 2 kilometro. Ai, segundo. Urrunek izaude. Nadau zengo dugu. Ba, itxasontzi hori bentsat zuntzitzen saiatu. Ah! Goldarra. Eman aurpegia. Behar den moduan. Animo kongo. Zerendik ez dugu konponduko. A ver, zu. Horron zaude. Zu. Horron zaude. Eta zu buelta eman. Buelta eman, bestea. Bereak eta bi izango ditugu. Honetan. Bi segundo. Bederatzi segundo. Horra. Ura. Eta konponduko dugu. Etxe kilometro. Heltzen da. Mioko. Nire etxaia zara. Destruktore madarikatua. Venga, ba, emaiok. Tiro egiten zaitu gara. Eman dio, joder. Tengo hori bukakea.
Hori ikusten itxasontzia zutan. A ver, calma, lasai. Nahiko astortuta zaudete. Zu gehiegi da hori. Zu gehiegi. Segundo, amaika, amar. Venga, tipitapa korrika. Eta orain sua itxaliko dugu. Bai, no de torpedoak. Hor zaude gainera. Animo, 5 kilometro direla. Animo. 2 segundo, 3 segundo gutxiago. Tire egiteko aproposa. Venga, animo. Suntzituta. Orain itxasontzia berriro konponduko dugu. Non daude? Hor daude. Orain horrekin eta listo. Libratu gara. Berriro ere. Vale, ez dute destruktorerik. Bo segundo. Gutxo gara hor. Parekatuta dago bataia. A ver, no las soas, no las soas. A ver. O sea, liada del copón. Liadita del copón. Liadita. Ateratzen bazala, egongo gara hemen zu emateko nahi duzun guztia. Osa, no problem. Gainera zaudete. Hala ere, laguntza eskatuko dut. Garrantzitsua delako. Bueno, gaude. Destruktorean ikurrun dago. Orain, arant. Edo ez. Azu hor. Ezin nahi duzu. Ojo galdi ez dut harako, baina... Bueno, hango gara hortik. Bai, orain gura da galdea. A ver, calma, Calma! Hor ikusten zituzte girurok. Eta denbora daukagunez. Kainoia kargatzeko denbora aski eta soberan izan dugu.
Eta bestea non zaude. Nire atxetik zoaz, Vengo dugu. Guazen ba. Ja dugu guazkina, hor zaude. Venga! Suba gustatzen zaizu, ezta? Polita dela, suba jasotzea. Ia 10 segundu gutxiago, berriro tiro egiteko. 2,21 segundo, 2,16. 2,9. Fuego! Hain gure bigarren batiarekin txikitzera joango gara. No. Nahi duzuna. Eta gurea da garaipena. Partida pareketo izan da, nahiko ondo hasi gara, gero iaia bi aldiztan galdu dugu itsasontzia, baina airosateatu atera gara eta gero kriston emaitza lortu dugu. Hau izan da dena lagunak urrangora arte eta gogoratu gustoko izan baduzua, eman atsegin dut. Eta zuen lagunen artean ere komentatu.